Kaixo, kaixo. Kaixo, Aitor. Sorpresa, gaur bakarrik gaude Foser eta biok. Bai. Lehenik eta behin barkatu, aurreko astean ez Ja, ez genuen genuen egin. grabatu. Ezin genuen egin. Eh, Kaosa sortu dugu aiaraldean, osoan. Jendea gure podcastari gabe ezin da bizi, orduan, Uste dut norbait hil dela, seguramente. así que, joder. Ja, bueltatu gara, eskatu digute ambulategitik bueltatzeko, así que erabaki dugu gaur bi bakarrik izan da ere, grabatuko dugula Hau gaurko aurrera atera behar programa. da. Baina hori bai, abisatu behar dugu gaurko programa izango dela pizka kafe solo, Kafe solo, kafe hutsa, kafe pa kafe pamo kafeteros, kafeteros. eta Ia, ez dugu sekziorik egingo, ez dugu ieser prestatu, sentitzen dugu. bai, bueno, gaurko programa izango da pizkat hori. Berezia, igual, especial Howelin, eta bueno, Aitor, Honek beldur emango du, zelan zure Asteburua. Howelina, Eh, edo Arimen gaua, edo Arimen gau gaua, gau beltza, beltza, gau beltza. The Black Knight. Hemen, pues, planteatu du, osea, zer kontatu beharrean, bideo bat ekarri dut bideo bat, eta gero, ze bidali nuen WhatsApp bidez. Gainera bidali nuen bideoa, rollo nota de bideo. Ja, Ez du, audio beho de bideo. baina Badakizu. grabatuta duzu? Osa, bidali zenuen bideoa. Bai, eta gero hemen honek hartzeko, pues, grabatu dut pantalla. Vale. Orduan erakutsiko dizut. A ver, la obra de arte. Jarriko dugu. Vale. No Vale. digas, vale. Ez entzun, bueno, entzun, sin más. Lander, te estaba preguntando. Dale arte, o sea, Nos hemos no te encontrado puedes aquí tomar en el lío un pisto de verduras de puta madre. Estaba preguntando si el calabacín le viene bien o no. Como tampoco Habría tengo mucha lío hostia, comune. enseñemos a- Hostia, Pisto de verduras. buen pisto de Si el verdura. calabacín a esto, Pero ya no da para el menú del día. ¿le viene bien? Eta, hori bidali nion nire sukaldaria den lagun bati. Eta berak erantzun zidan, ez dakit ikusi duzun, galdu dut. Sí. Por supuesto que sí, pero más finito cortado para el maestro. ¿Qué Eta tiene? gero, ere, ez baduzu entzun botatzera, eta entzun, dagoela tipo bat ondoan. Ez du goratzen nor zen. Esaten duela, aporta o no aporta. Aporta la sal. Jo, es que Jo que sé, kulmen, momenturik gorenen. gau beltza izan zen, nahiko gau beltza. Gu beltza. Lío, la verdad que sortu zen giroa izan zen bastante desfase. O sea, egon zen karaoke improvisatu bat Bai, badakite. gure abeslari maitea Aitorrek abestutako Qué vergüenza. Taylor Swift de... Qué vergüenza. Nola ditzen da? Love Story. Love Story. Egon nintzen Love Story abesten, etorri zen Ane Arauzo, bueno, Ane Arauzok, hasi baino lehen, ja aurreko abestian, behiratu zida eta esan zidan, urrengoa zuretzat. Eta ja hasi nintzen mugikorran letra bilatzen, ze hori, konfetxio peor. Eta, No, la jendea, joder, se vino arriba. O sea, izan zen kriston éxitoa. Zorionak. ez Oso ondo horregatik. zenuen, Ez Ni horregatik. ez naiz ezertaz hori egiten, baina nik uste oso ondo Ni pare bat, oza, momentu pare horiek eta listo. Ezer, beste gaua eta del pisto, no? Eta ya está. eta hori da. Joder, nolako gaua. Gure fome maitea nik uste pixka hortik zegoela, ezta? Eta Bazegoen, igual egin zuen komunikaturen bat gure jai batzordeko egia da. hasiarekin. Egia da. Eta Esan Foser. zer Zaipatu zuten. zer aipatu zuten? Bueno, hau da jai batzorde berritik berriro ekarri dugun jai bat, Urquijo Kajoi deitzen dena, para los conoceurs Ruperto Urpijo, baina izen hori ezin dugu esan, se nos enfadan. Eta, bueno, hori izango da, azaroak 29an egingo dugun jai bat, jai herrikoi bat, eta, bueno, gonbidatzen zaituztego etortzera, eta laizter ikusiko zue kartela, eta igual beste sorpresaren bat. Ez dakit, Ojo, cuidado. zuaitor etorriko zara. Seguramente. Bai, eta mozorratuko edo jantziko zara. Jantzi. Jantziko zara? Bai, nik uste bueno, pertsona batzuek igual
mozorratuko direla, eta beste batzuek, igual, jantziko direla. Claro, jantzi, osea, Jantzi, movida da elegante jantzea, bai, baina baina ba hori, mozorratu kako alzara. txartean, hori da, Hori da, osea, hori da, ez, hori da kontua. Batzuk mozorratu aldira, ez da beste batzuk, pues, osea, elegante, baina ez da zure lengusuen jaun hartzen. a ver, igual, ondo legoko hori izatea, no? Baina, supongo hori ez dela izango, baina, bai, a ver, gure helburua da, sin más, jendea etortzea eta nahi duen modura janztea. Osea, obviamente, gure ideia zen, gauza elegante bat egitea, ze Okiko Kajoi egin zen 2009an eta 2010an, eta hor jendea hori, elegante joan zen. Eta bueno, pues hori da gure oinarria, no? Baina igual herrira ekartzeko, pues igual pizkat elegante janztea baino izango dela, pues hori, mozorro egun bat, baina con un tópico Claro, distinto. osea, ni esan dut jantziko naizela, baina pixkat, en plan, Ja, elegante, baina no. elegante mozorro. Bai. Claro. Ah, bueno, guapo. Oso ondo, Ganas, ganitas, ganazas. Bai. A ver, laizter ikusiko dugu zer aterako duten. Edo dugun, edo ez dakigu. Eixo, Aimar. Ez Aimar. Hemen daukagu Aimara aldea, ez. Claro, Ez nengo duzu denbora ikusi, guztian baina bizkarrez, eta oza, bilatzen, etorri da gure podcasta begiratzera, gure lehenengo publikoa. Torri. Sartu. Eh? Ez, Sin galdera más. da aldrebe, zen nahi duzu zu kontatu. A ver, sartu. Bo? Hau ikusten duen jende gutxik. Jende gutxi, Vale. dice. Ni egon nintzen behin Urkijo Kajoin, atera nintzen. Noiz izan zen? 2009an eta 2010an, uste dut. 2009 edo 10 izango zen. Ez da besterik Litroak egon. egin nituen parkean, Joder, eta gogoratzen dut, fuah, bai. como una full terrible, A ver, ni nintzen oso gaztea, Egin genituen litroak parkean, gogoratzen dut jantzi barzela elegante, eta karo, ni gara horretan, pues, nire elegantziaren estandarra esen, naukan dirurik, erosteko traje bat, amerikana bat, así que nada, kendu nituen trekinak egun horretan, larun bat horretan, eta jarri nituen Adidas batzuk, Joder. así que, bai, izan zen pausa importante, niretzako izan zen egun importante. Adidas batzuk itxusiak, tío, estas grandes, verdes gainera. Joder, Oso ya, itxusi. bastante. Bai, eta gogoratzen litroak egin nituela parkean, y poco más. Una full terrible. Bueno, a ver. Euria egin zuen, sudadera banderaman, kotekoa, oso elegantea niretzako. Wow. Hau ere da kotekoa, baina zen old school, mendien marrazkatzu. Baina old school orain, edo garai hartan jazen old school. Garai hartan zen old school, aurten, gaur egun izango zen zerbait, rollo, bai, la máxima crema, jendeak eratzen ditu Claro, orain da Salomona moderno. joateko Bilboko Gran Biara, baina, bai, así que hori izan zen nire outfita. Así que aholkoa hemendik, zein da nire kamera, ez kopiatu. Hori da, ez kopiatu nire outfita. Aizuk eramango duzu berriro, ez da? Bai, errepikatuko ez. Jarrituta dira, pero... Bueno, Eskerrik asko, Aimar. eskerrik asko. Ba, hori, beste full bat izango da, ez da? No, broma. Ez, jai berri hau, nik uste ona izango dela. Nola esaten da, gogoratu behar duzu recordar tu pasado para no... Remember your past, to don't repeat your future. Bai, ulertu du guztiak, ez da? Bai. Oso ondo. Darmagu ja 10 minutu. Hostia, 10 minutu, hitz egiten. Fua, jo, Eta oraindik ez dugu Fonberen ahotsa entzun, Mundu guztia, entzule guztiak egongo dira gozatzen, Fonberen hori, ahots grabe hori, ahots de radiolokutor, hori, de la COPE. la COPE. Eta, bueno, aipatu behar dugu, Fonbe ez da etorri klaseak ematen ari dituelako. Osea, oraintxe bertan uste dut ez dakit dagoen edo leku batean edo bestean, baina bai, no sé. Bide. Bueno, hortik egongo da, eta gure Larra Maitea oso pertsona berezia eta abentureroa delako. Salamankara joan da, azte zoa. Mira, ni zekien. Handik lan egingo du, eta, bueno,
ez da etorri gure programara. Baina, bueno, bioi, agur bat, Agur agur bero bat, bero bai. bat. Ba, bueno, Aitor, zuk zerbait ekarri duzu, Ni gaur, ez da? okurritu zait gai bat, orain aste honetan zehar saretan ikusi dudala asko eta uste dut debate polita izan daitekela. Barreak ja, ez dakit, ja orain sakon jarriko gara. Eta, ez dakit entzun duzuen Rosaliaren abesti berria, hasi da, hori, musika klasikoa sartu du eta kantu lirikoa eta hori guztia, baina debate ikusi dut. Abestia ona da edo Rosaliarena da. Osa, esan nahi dut. Badaukagu como subjetibotasun hori, Rosaliak ateratzen duen edo zer gauza gustatuko zaigula, eta ez Rosalia, Osa, Rosalia da adibide bat, edozein artista, gustatuko duzun artistaren bat ateratzen duen edozein abesti gustatuko zaizu, badakizulako abeslari horrena delako, edo benetan gustatzen zaizu. Eta ez bakarrik abestiak, baizik eta ere filmak edo liburuak edo edozein kontsumitu dezakezun edozein gauza. Bai, a ber, nik uste askotan lotzen dugula, a ber, beti dago artista eta den arteko lotura, no? Eta nik uste orain, pues, artista bat, igual, miresten dugula artista, bueno, individua bere artea baino. Eta orduan nik uste hor askotan gertatzen dela, baina Rosaliaren kasuan nik uste bergan abestia nik lehen aldiz entzun nuenean, niretzat zen como, bien. Baina bigarren aldian entzun nuenean esan nuen, hostia, esto está guapo, ¿sabes? Eta askotan ikuste, hombre, justo musika klasikoa den abesti bat egitea, pues igual bai dela gauza raro edo zaila, eta hori, bera aldetik, hostia, bera ez ezaguna edo hainoikoa ez den musika estilo bat mainstreamera ekarri du. Azkenean, bergain ez da... Osa, uste dut duela gutxi berak egin zuela entrevista, elkarrizketa bat, ingelesez, eta esan zuela bere aizpak esan ziola, bera dela, Rosalia dela popa, baina Rosaliak egiten duen musika ez. Eta orduan askotan gertatzen da hori artistekin. Askotan lotzen dugu artista bat poparekin, eta gero bere artea ez da popa. Azkenean ikusten badugu El Malkerer, hori ez da popa. Edo beste abesti batzuk egin dituenak, ez dira popa. Osea, da, mainstreamera, pues, mainstream izaera lortzen dute, baina nik uste ez direla hori, osea, ez dira popa, sin más. Osea, argi dago, Rosaliak musikari moduan bagila pilo bat, eta egiten duen gauza guztiak gustatu altzaizkizu gehiago edo gutxiago, baina badaukate bere puntu top bat. Bai. Orain gustatu altzaizu gehiago edo gutxiago. Baina ni ustez beti izango du subjetibotasun hori, eta beti ongo gara beti beti izango ditugu gure miresten ditugun artistak, eta beti entzungo ditugu abesti horiek eta esango du, super ona da. Eta igual beste artista batek egiten du mierda berdina, baina ja ez zaizu hainbeste gustatzen. Ja, hori bai. Baina nik uste hori dela artistaren xarma ere. Azkenean, artista horrek lortzen duena, ez du beste inor lortuko. Osea, eta askotan hori, hostia, Rosaliarekin argi ikusten da. Orain plazaratuko duen diska, nik entzun ditut snippet batzuk, eta, joder, gauza oso ezberdinak ditu. Hostia, hori, joder, hor sartzea bergain, eta adibidez, ez dakit, entzun dudana, frankotiradora... Spoilerak egingo dituzu? Ez que, justo, snippet batzuk ikusi ditut. Bai, lehen hazen digu Aimarrek elkarrezketa baten entzun direla, como batzuk eta. Bai, bat, zuk ez dituzu entzun? Ez ditut entzun, baina esan, nigatik. Sin más, nik entzun dudanagatik oso diska ona izango da. Oso ona. Eta, ez que, joder, lortuko duena, hostia, no sé, es que berriro guetatzen nahi claro, es que, baina movida da, zuretzat ona da, baina ona edo gustoko duzu. Zen, ni adibidez ni orokorrean metal musika edo punk musika entzuten dut, eta ez da ni erroioa. Rosalia, gustoko dut, eta entzun dut askotan, eta guai. Baina
igual beste pertsona purista bati, osea, nola baloratzen duzu abesti bat ona den edo ez. Ja, Edo besterik gabe gustuko duzu eta listo. Azkenean hori edo zaila da objektiboa izatea. ja, a ver, nik uste, osea, quitando que abestia gustatzen zaidala y tal, osea, ba, A ver, ha dado una filósofa del copón. bai, bada. Me has metido en bastante chava gaurko. A ver, es que zaila da, osea, a ver, artista ona da, osea, hori argi dago. Rosalía oso artista ona da. Dando, espekulatzaile bat dela, hori oso Bai, parto Rosalía, bai, Ez nekien, sin más, aipatzearren, baina, Osea, etxekin eta... bueno, artearen aldetik oso Orduan, artista, korda, oso aldatuko artista dugu, ona ez da. dugu. Bai, aldatuko dugu, no, osea, bai, a ver, osea, joder, es que me has metido en un lío, Osea, nire gertatu zitzaidan atzo ikusi nuen pelikula bat, uste dut estrenatu zela 2024an, Kinds of Kindness, ez dakit Bai, ezagutzen duzun, Yorgos Lanthimos. Lanthimos, bai. Claro, nik ikusi nuen hori, ze ikusita neukan Yorgos Lanthimosen aurreko Bai. filma, Poor Things, gustatu zitzaidan pilo bat, eta esan nuen, joder, hurrengoa ere, guapongo da. Ez nuen, ez da sinopsia irakurri, ez nekien zertaz doan. Ba, nik ez dut ikusi, baina dakit kriston fuma dela. Baina nik uste igual, Yorgos Lanthimosek oraindik ez duela lortu Bere prima. bere mirestearen izatearen arrazoia edo bere, ze, hori, bere izaera. Ja, ez da Tarantino. Oraindik, edo igual, ja Tarantino igual, pizkat kantzeratuta dago, Bueno, vale. ja, igual pizkat alde batera utziko dugu, baina Vale. nik uste orain gertatu dena izan da, nire ustez, osea, nola ditzen da hau. Joder, ahora no me va a salir. Nork egin zuena Esan pelikula. Fantastic Fox, Mr. Fantastic Fox. Joder. El de... Fantastic Fox. Eh, Ez que, ateatzen zait Paul Thomas Anderson, baina hori ez da. Hori da Juan Batela Terano egin duena. el de la crónica francesa. Bai, hori. Wes Anderson. Hori, Wes Anderson. Adibidez, Wes Anderson bai dela, como, osea, mirestu da, eta azkenean, askotan, jendea joaten da, bueno, normalean horrela gertatzen da, no? Joaten zara zinemara, zuzendari baten filma ikustera, zuzendari hori delako, baina nik uste Wes Andersonerekin bere unibertso propioa sortu duela, pues askotan gertatzen da, eta adibidez niri gertatu zait, pues, ikusi dut The Royal Tenenbaums, Niri gertatu zitzaidan berdina, osea, ikusi ditute Wes Andersonen pelikula asko ez, baina batzuk, gustatu zaizkit asko, baina ikusi nuen Asteroid City, uste dut azkena dela, hori ez dut ikusi, ez, azkena ez da hori. ez da hori, bueno, ba, ikusi nuen Asteroid City, eta esan nuen, baina kagar. Nik hori ez dut ikusi, baina nik ikusi nuen berria azkena izan dela la trama Fenicia, eta, sin más, osea, Benicio del ikusi. Tororekin, eta ikusi nuen, uste dut urte honetako dela. Eta esan como, sin más, osea, pues, ondo dago, baina... A ver, niretzat adibidez, la crónica francesa ere izan zen Cristo, en plan, Bai, gustatu. Bai? una puta... Osea, Ni gustatu zitzaidan asko, ondo, baina... Hiru izar letterbox. Osea, bost izarretatik, Hiru, bai, Bai, sin más. Osea, ez da inbesterako. Nik igual uste... bostez, baina lauterdi edo... Ba, nik entzun duanagatik, Asteroid City, bere azkenetako filmen artean izan dela, igual, hoberena. Pues no sé. ni... Osea, gertatzen ziren como movidak... Ja, Ez a ver, nuen horrela, como... historiaen Ja. hiloa jarraitzen edo kostatzen zitzaidan, ez dakit, jo que se. Ja, igual zeukan hori, linealtasun hori, eta igual... Ez que nik ez dut ikusi, baina nik entzun duanagatik hori, sin más. Baina bai, osea, horrelako zuzendarekin bai gertatzen dela. Yorgos Lanthimosekin, baina nik bakarrik ikusi dut Poor Things. Akit duela Kinds of Kindness, eta orain Bogonia atera duela gutxi, berriro, justo, Kinds of Kindnesseko aktore berdinekin. Bai, Poor Thingseren ere agertzen dira aktore berdinak edo... Kind of Kindnessen agertzen da Emma Stone,
No, Emma Stone ditzen Emma da. Stone, bai. Emma Stone eta bestea da Clemons, no ez dakit nola ditzen den. Bai, ez dakit izena. Bueno, Eta Simmons. William Dafoe. Baina azkenean ez dakit agertzen den Bogonian. Ez nago seguru, Bogonian ez dakit, baina Poor Things Bai. eren ere agertzen da. Kind of Kindness, be? Bai. Ah, bai. Eta... Osa, Kinds of Kindness dira como hiru historia, baina aktore berdinak dira, orduan nik ez nuen ondo harrapatu historia bat non bukatzen den eta non hasten den urrengoa. Ja. Orduan, claro, dira como eguneroko egoerak eta pues, historia baten zu eta biok eskonduta gaude eta urrengoan ni nago eskonduta ez dakit norekin eta Ja. zu ez dakit norekin eta bat batean ez nuen ulertzen eta etzen ziren ezberdin, beste historia bat da, Ja. baina ez nuen como puntu hori harrapatu. Ez dakit igual behatu nuen mugikorra Ja, justu ja, momentu ja, horretan, a ver. jo que sé, eta nago orain berde jartzen eta No sé. baina ni entzun dut badagoela igual miresmen hori Yorgos Lantimosekin, que igual Bai, igual, bai. ba hori peñita que tiene filmin. Bai, a ver, igual, bai. Osea, a ver, nik uste Yorgos Lantimosen filmografia osoa dagoela Disney Plusen be, baina... Osea, nik filmin ez dut, nik ikusten dut. Ikusi duana, Poor Things ikusi nuen Disney Plusen, que no lo recomiendo, sionistas, baina... Ni pirateatzen du guztia, Ah, ja esan hobeto. dut. Hala, Hostia. Hostias. eske ni adibidez gustoko dut asko. Ni ez daukat Letterboxd. Ni bai. Ikusi nahi duzu, ni eskengo... A ver, Ni beti esaten larun dut. batean rasakarekin ikusi nuen Green Book. Pedazo Ez dut ikusi. peliculón. Eta pendiente daukat, Oso ona. Gero, a ver, jone batzuetan ikusi nuen, Ni ere bai. ondo, baina nik uste igual ez dela nire... Osea, Ni ere ikusi nuen resakarekin, eta Ja. ez da resakarekin ikusteko. a ver, ondo dago, baina nik uste igual ez zuela, bueno, ez dakit, bentsat nire ikuspuntua emango du, baina lo que a mí respecta, o sea, nire film horrek, pues no konektó, baina film oso ona da, eta nik uste birritan ikusi behar duzula, hori igual Ja, igual gehiago bai. konektatzeko, eta nik uste berriro ikusiko dudala aldudanean gehiago ulertzeko. Gero, A Complete Unknown, Timothée Hori da la Chalamet, de Bob Dylan Bob en Dylan? filma, No soporto Bob Dylan. filma ikusten baduzu, asko gutxiago. Osea, Apunto. Bob Dylan, es que, bai, osea, beitu, hau da nire rabioa. Hacer rockero pedante bueno, gazteraz esango dut, Hacer rockero pedante a Bob Dylan era lo que menos me esperaba, pero si Dylan era así, tremendo gilipollas. Silvi, beti zurekin. Osea, tremendo. Ni beti izan dute ideia hori. Osa, niretzat Bob Dylan beti izan da rockeo pedante bat. Ba, es que nik ez nuen horrela Eta ezagutzen, eta flipau, eta- filma ikusita gero esan nuen. Ja, de suave. Baina, un puto cabrón. Eta niretzat ez daki abesten, bakarrik hitz egiten du Joder, a ver, abestietan. ondo eh, abesten du. Hitz egiten du, ez du abesten, hitz egiten du. Musika ondo dago, baina, Eta letra joder. superonak izango ditu, Edwin Hermionov, eta inge friki, tío. baina, joder, en plan, ¿qué más da? En plan, abestu duzu, hitz egin alduzu, ¿qué más da? O sea, gaur egun ja, Ja, nik uste horrez dagoela, ez da bedarik, en plan. jo que sé, que no le trago. Vale. Lehen esan dugu movida berdina, baina Bob Dylanekin gertatzen zait, como guztiz kontrakoa. Ja nago sugestionatuta eta ez dut bere musika gustoko, Ja, bera ez dugu dalako gustoko. beste artista batekin gertatzen zaizu hori? Gertatzen zitzaidan Paramorekin. Baina, sin más, osea, baina... Osea, Paramore taldearekin edo Hayley Williamsekin? osea, ez... Osea, orain entzun ditu gehiago, ezagutu du gehiago, eta Hayley Williams batez ere, delako igual publikoena, Ja. me cae genial eta super ondo, Eta bere musika orain gustoko dut, baina hasiera baten ez nuen entzuten eta ez nuen arrazoirik, osea, Ja, zen en plan de ez du gustoko izango, seguro. ja, eta no. Rollo
janariekin ere berdina Hombre, geratzen baina da, en plan de, janariekin. es que ez du piperra gustoko, tal. Eta piperra probatu duzu? Ez, baina, Bai, probatu zuen el pisto de líder, el ¿no? pisto Hori bai del probatu lío. zuen. Gustoko duzu hori? Ez duzu Kremita. probatu. Ah, Probatu behar duzu, ezta? Eta, baina paramorekin gertatzen zitzaidan hori. Eta orain, bastante fan. bai. Bai. Nire zai gertatu inoiz. Bueno, igual, artistaren batekin bai, baina orain, eske uste dut bat dagoela, eta lagun batek komentatu zidala artista bat, baina no me acuerdo. Baina, bueno, sin más. Eta, filmari gustokoena Filmik edo... gustokoena. edo- Que gustokoena daukat como batzuk, baina film de confort, badakit ez dela ona, baina cualquiera es, baina Transformers 1, 2 y 3. Duela gutxi ikusi nituen. No. Baina, osea, iruditzen zait filme guapo bat, efekto espezial super onak ditu, Bai. trama da un truño, Truño, baina ikusteko hori de resaca, sofán botata, encefalograma plano, robots gigan despegándose. Sí, Ya está. a ver, así da Cristo, en plan, da americanismo puro y duro. Bai. O sea, nik duela gutxi ikusi nituen, porque, o sea, onartu behar dut, que también son mi confort. Muy entero. Muy entero. Macho rock and roll, sandwich wiki. Baina, Dauka tatuatuta besoan el logo de los Autobots. ni pa. No, eso Ah. Bai, baina, a ver, ikuste dira kriston truñako bat, baina, bueno, lehenko da berena. Bai, baina, sí, confort, o sea, justo, claro, Lo mismo que, yo que sé, Fast and Furious. nik ez dut, Encefalograma plano. nik ez du batera ikusi. O sea, film batera ikusi. Ni saltadas. Tokyo Drift. Bai. Nik hori ez dut ikusi. Es que beti, etxean ikusi ditut igual, Berronaldiz, El Señor de los Anillos, Ere bai. hori ja esan naiz. Ere bai. Eta hori bai dela confort, baina. Ojo, frikada máxima, asteburu honetan, atzo ez, larun batean ikusi nuen, lehenengo aldiz, en versión extendida. Ah, bai? Bai. Ba, nik Ikusi dudan bakoitzan, ikusi dut, como estandarra. lehenengo aldean ikusi nituen hirurak, versión extendida, nire aitak pirateatu zitutzako, eta hori zeukan hori, un disco duro, 11 urterekin ikusi nituen hirurak, hasi nintzen. Bigarrenarekin, gero hirugarrena eta gero lehenengoa. Rollo Star Wars, Bai. Apelo. Eta, confort filma, la verdad. Baina gero asko gustoko dut, adibidez, Origen, Hoizin da. de Nolan, sartzen direla, Ah, bai. ametxen barruan, eta hori, paranoia hori, da paranoia bat, baina asko gustoko dut. Origen, Ba, nik igual, ja, sinefiloa jarri garenez. Bota. Gomendatuko dut, sin más. Filme bat, ez dakit pasan edo urte honetan atera zena. Eta, uste dut, Amazon Prime jarraitzen duela, bestela, edo filmen egongo da baiela bai. Nickel Boys deitzen da. Eta, oso filme berezia da, bi protagonista daudelako, eta bi protagonista horien ikuspuntua ikusten da, un filme de POV, point of view. Eta hori, protagonista baten bizitza edo ikuspuntua denean, haren ikuspuntua ikusten duzu, baina ez duzu ikusten protagonista. Ez da besteana denean, bestearena ikusten duzu. Eta filma dago kokatuta, Jim Crowren garaian, Estatu Batuetan, hori, hegoaldean, eta hori, pues lehenengo protagonista gertzen da, ez dut izena gogoratzen, baina, sin más, eta justo, sartzen dago hortik alduta, lan herritik, porque se ha pirau, eta etortzen da gizon bat, kotxe batekin, gizon bat, biak dira beltzak, protagonistak, eta esaten dio eramango duela beretzera. Eta hori, bidean, poliziak gelditzen dituzte, eta esaten diote, eres un ladrón, eta bidaltzen dute reformatorio moduko batera, eta da, kriston, salvajada hor gertatzen zen, eta benetazko historia da. Sí que bastante, bueno, sin más.
hacerme el cinéfilo. Ni botako dut beste gomendio bat, niretzat da pizkat harribitxi bat, ez jendeak edo komentatu dudanean jendeak ez du ezagutu. The Man of Earth uste dut deitzen dela. Behatuko dut. Eta, bueno, historia da, unibertsitateko irakasle bat, jubilatzen dela, uzten du lana, eta egiten du bere etxean como festa txiki bat, beste irakasle batzuekin, pues, ba hori, agur bat egiteko, eta hori, eta tipoa justo, pues, bere etxea batzen, ze gainera pues, etxe aldatzen du, eta hori guztia, eta esaten die, aitortzen die, bera dela neandertal bat, jarraitzen duela garai hartatik bizirik. Eta film osoan da bere etxean elkarrizketa bat, eta galdetzen diote, ze karo, unibertsitateko irakasleak izan da, pues, bakoitza bere materian adituak dira, eta pues, galdetzen diote, jo, ba, geologo batek, no seke, esaten dio, pues, jo que se, hartzen dio, bere etxean dauka como dekorazio moduan, pues, harri bat, eta galtzen dio, eta hau, ez dakit zer da, eta denbora guztian, elkarrizketa bat, ez dago momenturik erakutsiko dizuna egia den edo ez. Osea, igual da pizkat spoiler, baina osea, amaiera da como a interpretación de cada uno. Joder. Eta iruditzen zait como super interesgarria. Zer ikusten Nola tipoak defendatzen du bere burua, baina bere besteek como egiten diote galderak eta hori. nola ditzen da? The Man of Earth. Ez que nik uste, igual, portada ikusi doa, edo, nonbaiten, igual. The Man from Earth. No, orduan ez dakit zein den. No, bai. Portada ikusi dut. Joder, Prime Videon dago. nahiko fumada, la verdad. Baina, bueno. Bai, eta Guapo. hori, gustatu zitzaidan pilo bat. Da nahiko... A ver, claro, ez da resakarekin ikusteko. Ja. Ze da denbora guztian ez da plano sekuentzia bat, baina da tipoaren etxean, pues gu gauden moduan onak jesarrita, eta pues, jo que se trago batzuk hartzen, eta hitz egiten, eta jendea pues moskeatzen da, eta ze hostia. Ze hasieran, pues, evidentemente ez diote sinisten, tipo aztea como justifikatzen, eta ja jendea como geratzen dira moska, eta ez dakit, niretzat harribitxi bat. Joder. Ez da oso ezaguna, eta... Bueno, portada ikusita dauka, porque Prime Video dagoelako, baina... Bai. Baina, sin más. Interesante, la verdad. Mm. Eta, bueno... Film Affinityn dauka 7,4. Guapo. Eso no es nota txarra, No. A ver, nik igual zentratzen naiz gehiago, oinarritzen naiz gehiago Letterboxden, baina Letterboxden ikusten dut, aber zenbat izarre eman dioten, baina... Eta hori. Ba, bueno... Gaurko... Bai, badarmago ja zinemagune. 30 minutu. Bai. Igual... Baitzen goaz. Gaurkoz... Bai. Osea, igual gaur... 3,8. Gaurko programa... Letterboxden. 3,8 Letterboxden. Hostia, hori nahiko da, Ya está. Nahiko ona. Ba, bueno. Bai, honekin... Amaitzen dugu. Bai, utziko dugu, ze... Gaur pizkat intenso jarri gara... zinemaren inguruan eta musikaren inguruan hitz egiten. Gainera, hasi garen gaiarekin, pues, abandonatu dugu. Bai, a ver, gaur zen tabernako elkarrizketa bat, eta hori zen gure helburua, eta lortu dugula. Bai. Eta, bueno, ya... Zora de... Horrengo astean ja, Aimar etorriko da. Bai. Fombe seguramente ez. Zu, Aimar, bai. Etorriko zarela berriz. Bai. Horrengo astean. Hori. Venga. No, hortiko kajoita gero. Aipatzeko ere aipatu nahi nuen, aurreko astean, atera zutelako singela aurreko astean, baina ez genuen ez egin programa ez dut ez nuen aipatu. Sua taldeak atera duela single berri bat, aterako dute diska, badarmate 3 single, baina, bueno, azkenengo singlea kolaboratu dute The Baboon Showeko abeslarekin. Eta, bai, eta ere sartu da besten joa jotzen duen tipa, ez dakit besteetan abesten duen edo ez, abesetzen zango nuke, eta uste guai dagoela.
Guapo. Ba, Eta gomendatzen dut, deitzen da Roller Coaster uste dut. Sua taldea, zekin dugu ba, nik ez Bizkaitarrak. ez ditut ezagutzen. Ez duzu ezagutzen? No, que va. Baina o bastante British musikarekin. Dira, pues, rock musika egiten dute. Eta ba hori, bajo jole eta abeslariak uste dute abestu zutela elektrizitatea, bai. zea maizen elektrizitatea 25. urte Joder. horrenaren egin zuten movida horretan. Qué nivel, tú. A ber, Bueno, ez ditut ezagutzen, o sea, no... Marurikoak. Maruri, joder. Maruri, Gora Maruri. Gora Maruri? Jatabe. Horrela ditzen da, no? Ulertu ditut, Gora Maruri Getafe. Gora Maruri Getafe. Getafe. Ba hori, pues Gora Maruri Getafe eta honekin... Eta horrengo astera arte. Bai, horrengo arterate. Espero dugu Aimar eta Fonbe etortzea horrengo astean, edo behintzat Aimar, Behintzat Fonbe ez Aimar. dakigu. Eta bueno, Gora Maruri, Gora Getafe Gora eta Getafe. horrengo astera arte. Agur, agur.